Lehenengo bikotean, prest dago eskilarapean. Lehen ere esan dizuet, txistulariak ere zain, Lezotik eta Bilabonatik datoz. Aurrera, Iker Sanz, Talierni, Kamio. Azpeititik, Amets Amubieta eta Maialen Aldalur. Azpeititik, txalo zartu ditzazue, Jonander Iriondo eta Libe Lizaso.
Julen Rodríguez eta Maili Otegi, Alegi eta Bilabonakoak, txalo beroak. Aitor Garzia eta Oiane Aiestaran dira, Urnieta eta Bilabonakoak. Guk epailen horriak jaso eta Antxinako ama txistulari taldeko kideek fandangoa joko diete. Azpeititik, Asier Ibarguren eta Garazi Gurrutxaga.
Lehiarekin bukatzeko, 7. bikotea prest dago, animoso. Zumarratarrak dira biak, Andoni Oruesagasti eta Sara Bidarte. Animo! Andoni Oruesagasti Gurrutxaga eta Sara Bidarte Begiristain. Irrintzi dantza taldeko kideak biak. Andonik 16 urte ditu, 15 Sarak, eta lehenengo aldia dute txapelketan. Arina egitera, txalo bero bat jodien zaiegun, egin duten aleginagatik, Julen Rodríguez, Oianei Estaran, Aitor García, Maili Otegi, Garazi Gurrutxaga, Asirri Barguren, Sara Bidarte eta Andoni Oruesagastik egingo digute, buelta eta erdiko Arina, Zumarrako Trikitixearen musikaz.
sari banaketarekin hasteko, Zumardi elkarteko eta udaleko ordezkariak etorri zaitezte, Oholtza ingurura favorez. 4 sari ditugu gaur, hemen emateko. Lehenengo saridunek, Garaikurra eta 130 euro jasoko dituzte. Aitor Kalbo Zumardi elkarteko kideak eta Mikel Serrano Aperribai alkateak emango diete. Herrikoen saria Andoni Oruesagasti da Sara Bidarteri. Hirugarrenetik, lehenengore emango ditugu sari nagusiak. Jose Ignacio Lizarragak, 175 euro dauzka, hirugarren sailkatutako bikotearentzat, eta gaur, Zumarragako 42. txapleketa hontan, hirugarren, Azpeitiarrak, Amets Amubieta eta Maialen Aldalu. Bigarrenei sari emateko prest, berriro ere Mikel Serrano alkatea eta Aitor Kalbo Zumardi elkarteko kidea. Garaikurra jasoko dute hauek, eta 200 euroko dirusari ere bai. Dadozela gaur bigarren egin duten, Iker Sanz eta Lierni Kamio, Lezo eta Bilagonakoa. Eta irabazlei sari emateko, Aitor Kalbo eta Mikel Serranoz gain, Jose Ignacio Lizarraga Naparraren nahi dugu Oholtza gainean. Hauek sari mordoa jasoko dute. Garaikurra, txapela, zapia eta 225 euro. Zumarragako 42. fandangotainaren txapelketan irabazle, Asier Ibarguren eta Garazi Gurrutxaga. Azpeitiarrak biak. Txapel bat kenduta beste agurura. Zapia lepora. Hauek agujetaik ez bihar. Garaikurrak bai, Aitor Kalbo Zumardi elkarteko kidearen da Mikel Serranoren eskutik eta dirusaria Naparra Jose Ignacio Lizarraga 225 euroko sobrea emango die.
Eta hori bai bukatzeagoaz, txalo beroa joiezue favorez musikariei, antolatzaileei, parte hartzaile guztiei. Ondo segi Santixabeletan, eta nahi dezuena, bakizu eukiko dezue, gero ere, fandango eta harinarin nahiko iteko aukera festa hauetan. Txapeldunen harina eta hurrengo arte. Ondo segi. Thank you.